Kauian, aparte den lehenbizikoa ale eskatu genion e, xamarri e, artikulu bat. Eta horren xamarri artikulu horretan aipatzen zuen nola ezotea ari giren em, pxiat, jostatzeko bota diguten xagu horri begira, ernabeta zonifikazioa, egiazki muinean dagoen problemara jogabe. E, bai, orain momentu hartan, Baskoen zelegea, ari zen ez da bai datzen, Nafarroako erakunde autonomikoetan. Eta, eta gu horren kontra ginen, zainifikazioen kontra ginen, eta hola, bainan, Xamarrek erratzen zuen, ja, iruprovintzietan gehienez ere euskaren eriotza behar bada dute luzatuko, baino ez gehiago. Eta horren horrek ezer pensatu eman zidan momentuan ere bai. Eta gero, erran bezala, denbora pasatu da, denborak arrazoia eman dio Xamarri, eta gero, bilbide, profesional eta vital horretan, bueno, bat bederak ez dautzen ditu beste jende batzuk, irakurtzen ditu beste, beste gauza batzuk, eta ikusten du egiazkila nolarran, Frankorekin berrogei urtepazte baldimaziren, Espainiako erregarekin beste horren beste pasatu da. Zer abantzatu dugu horretan? Egin dugu atzera, egin dugu aurrera, Euskal Herria hobeki da, ez da hobeki, Eta gero, hola, ezagutzen artean, biztan dena gartxot, izan baitzen filma 2000 e, amekan, eta ordan Benito Lertxundirekin direkin kurutzatu ginen, eta ordan horreren ikuste badela ba, beste, bueno, ba, beste, beste klak bat egin zidana, Benito ezagutzearekin eta bere diskursoa ezagutzearekin ere bai. E, e, ibilbide evoluzio bat, evoluzio bat, eta ba, beti bezala txarrakendu du eta ona bildu. Tarroan, hau izan da, bueno, opzia, destilazio lan bat eta destilazio horren ondotik atera da, atera da liburua. Prezeski, amaiera bat.